Euskal nekazal produktuak hobeak dira egunetik egunera. Tradizioa eta teknologia berritzaileenak bateratzen ditu ikerlan zientifikoen emaitza gisa. Kalitate handiagoa, segurtasun handiagoa, errentagarritasun eta jasangarritasun handiagoa Neiker Tecnalia elkarteari esker. Neiker Tecnalia edo Ikerketa eta Nekazal Garapenerako Euskal Institutoa zerbitzurako borondatea duen erakunde publikoa da, eta Eusko Jaurlaritzako nekazaritza, arrantza eta elikadura politika sailburuordetzari lotua dago. Bere sorreratik, 1851an, nekazaritza eta abeltzaintzaren garapenera bideratu du bere lan jarduera. 1981an, ikerlan eskumenak jaso ostean, nazioarte mailako profesionalez osatutako zentro aurreratua bilakatzen da. Nekazal elikagaien sektorearen lehiakortasuna eta jasangarritasuna hobetzeko ezagutzak garatzen dituen zentroa hain zuzen ere. Neiker Tecnaliak 3 helburu nagusi ditu. Lehena, nekazal produkzio sistemaren produktibitatea eta lehiakortasuna hobetzea. Bigarrena, ustiapenerako kudeaketa teknologia berriak garatzea eta aplikatzea. Hirugarrena, animali ekoizpenean kalitatea eta segurtasuna bermatzea. Animalien elikadura, osasuna eta ongizatea eta azken produktuaren osasun kontrolak. Beti ere, iraunkortasunarekiko errespetuan. Eguneroko beharrak ziurtatuko dituen garapena bermatuz, datozen belaunaldietako beharrak baldintzatu gabe. Neiker Tecnaliak irtenbide berriztatzaileak bideratzen ditu lehen sektorera. Nekazaritza eta abeltzaintzaren lehiakortasuna eta jasangarritasuna areagotzeko, ikerlan proiektuak diseinatu eta garatzen dituzte. Osasun arloan bai aberetan eta bai landaretan guretako oso garrantzitsuen da aurre ikustea noiz etorri behar diren gaixotasunak, ez? Orain arte lan egiteko modua izaten zen gaixotasuna ailatzen zean, gaixotasun hori sendatzea, baina gaur egun ikuspegia oso aldatu da eta nahi duguna da gaixotasunak eta ailatu aurretik gu prest egotea. Eta hortarako adibidez asko ikertzen da bai produzio sistema desberdinetan, bai baita ere tratamentu desberdinetan, noiz eman behar zaion tratamentua egokitu arriskua benetan dagoen momentuera tratamentu desberdinak. Proiektu berri gisa koltzako torta dago, esne behien elikadura bezala erabiltzen da. Neikerretik proposatzen duguna da animalien elikaduran proteina iturri bezala, soja erabiltzen den bezala beste iturri batzuk erabiltzea. Eta gure proposamena da koltza erabiltzea, zerren gainea dauka oso ezaugarri onak. Hemen enpresan makinak hartzen ditugu eta justo makina honetan injekten ditugu letxo fluidizatu baten, da espaut bat. Hortik ateratzen dira granul txikiak eta handiak, eta horiek fertilizante moduan erabiltzen ditugu geroago. Ikerketa eta nekazal garapenerako Euskal Institutoak animali produkzio prozesuko fase guztien segurtasuna bermatzen du. Elikadura, gaixotasunen prebentzio eta kontrola, eta azken produktua. Sistema informatikoen erabilera helburu hauen lorpenaren barne dago. Estazion de avisos delakoa azkenean tresna informatikoa da. Neikerretik erabiltzen dugu tresna hau jakiteko eta edo abisatzeko bai nekazariei eta bai teknikariei noiz dagoen arriskua, izurrite edo gaixotasun bat agertzeko. Ingurumenarekiko konpromisoen artean, Neiker Tecnaliak gogor lan egiten du nekazal erabilerak sortutako lurren degradazioa ekiditeko, baita hauek berreskuratzeko ere.
Meategi honetan beste meategietan bezala derrigortuta daude erabiltzen ditugun zoruak gero berriro ere erabilgarriak bihurtzeko. Hortarako eta lana hobeto egiteko jo dugu Ikerrengana, beraien ikertzeekin zoru berri artifizial batzuk sortuz eta hortarako beste ekintzetako hondakinak erabiliz. Klima aldaketak erronka berriak sortzen dizkigu. Berotze globalak landa eta animali produkzioan eragin zuzena du, baita gaixotasun eta plaga berrien sormenean ere. Neiker Teknaliak aurre egiten dio erronka berri honi, euskal nekazaritza eta abeltzaintza berriztatzeko giza kapitala bateratuz, gero eta errentagarriagoa eta jasangarriagoa izan dadin eta produktuak kalitate ezin hobea izan dezaten.